Egunon, mila esker etortzeagatik. Nik nire aurkezpena hasi nahiko nuke iragarki batekin. Disney Channeleko benetako iragarki bat da, vampiros, monstruos, brujas, profesores de matemáticas, todo lo que te da miedo hoy en Disney Channel. Espero dut, zerrenda hortatik identifikatuko zenutela ni zein naizen, Jon Anderrek pista eman dizue, bai, ni matematikako irakaslea naiz, eta beste zerbait behar bada bai, baina beldurra, espero dut, ez dutela emango. Hala ere, Disney Channelek esaten duen bezala, nire ikasle asko ere, lehenengo egunean etortzen zaizkit matematikarekiko bildurrarekin, zuetariko batzuk ere igual eukiko dezuela, eta nire helburua izaten da, horri buelta eman, eta alba da, matematika pixkat, eta, edo asko, momentu batzutan, gustaraztea, ez? Hori da nire lana. Baina, nola iritsi nahi zen horraino? Labur-labur, kontatu nahi dizuet nire historia, baten bat, zuetarikoren bat, identifikatuta sentitzen dan. Aurretik esan due batzuk bokazioa ez dutela izan, nik bai. Ni bokazioz, irakasle nahi nun izan, txiki-txikitatik, behar bada, zer ikusi eukiko du, nire ama irakaslea zala, nire aita ere irakaslea zala, eta ni baino urte zarragoa dan anaia ere irakasle nahi zuela izan, eta irakasle izan dela. Behar bada, zer ikusi eukiko du horrek, baina beti izan nahi izan dute irakaslea izan. Lehen hezkuntzan egonean, aurre hezkuntzako irakasle izango nitzala amesten nun. Gero ja DBH-era pasan nintzanean, lehen hezkuntzakoak txikitxoagoak ikusten ditun, eta nire burua ikusten duen lehen hezkuntzako irakasle bezala. Batxilerra pasan nintzenean, gaur egungo batxilerra, orduan ja nire burua ikusten duen, berdin zitzaidan ze adinetako aurrekin edo ikaslekin ibili, aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, unibertsitate maila, baina garbi neukana zen, irakasle nahi nuela izan. Beste kontu bazan, irakasle bai, baina ze irakasgaietako irakasle. Ni nire ikasketetan beti gustatu izan zaizkit gehiago, edukiak ulertzera bultzatzen ninduten irakasgaiak, hau da, zientziak. Horren barruan, zalantza fisika ikasi, kimika ikasi, matematika ikasi, zalantza asko. Ez nintzen bereziki abilani irakasgai horietakoren batean, gustatzen zitzaizkidan, baina bai, etzan beste munduko ezer. Eta, azkenean, asko pentsatu ondoren, matematika ikastera animatu nintzen, Leioan, eta, lehen 5 urteko karrerak zian, gaur egun ja laukoak diagraduak, baina 5 urteko karrera hori 7 urtetan atean urik, eta, ez di lotxik ematen esateak. Ikasketa horiek egiten ari nintzela ere, eskubalaiko jokalaria ere izan nintzen, atezaina, astean 3 entrenamentu egiten ditun, asteburutan bidaiatzen nun Lanzarote, Oviedo, Galizira partidua jokatzera, eta poliki-poliki lortu nun 7 urteren ondoren karrera amaitzea eta matematikaria izatea iristea. Karrera bukatu bezain azkar izena eman nun unibertsitateko lan zerrendetan, lan poltsetan, eta suerte pixkatekin edo askorekin, hasi nintzen lanean berehala, Donostiako Unibertsitate Eskola Politeknikoan ingenieritza ikasten ari zienei matematika erakusten. 4 urte pasan ditun bertan lanean, irakasle bezala, tartean, aprobetxatu nun psikodidaktika masterra egiteko, kontratu aldaketa batekin, ordezkoen zerrendetan zabiltzanean, hola ibiltzen geha batetik bestea, urte bete pasan nun Bilboko Goi Ingenieritza Eskolan, matematika erakusten baita ere, eta iaia errebotez, urte bete beranduago, Donostira bueltatu, eta EFA fakultatea, magisteritza eskolara, hezkuntza filosofia eta antropologia fakultatera, iritsi nintzen, eta 2010 urtetik, bertan nago lanean, lehen hezkuntza gradua ikasten nahi dianei, matematika erakusten, bai? Gerorako irakasle izango dian hoiei, matematika nola erakutsi behar duten irakasten. Tartean, tesia ere egin nun, eta Jon Anderrek aipatu duen bezala ere, maitematika proiektua
martxan jarri nun edo sortu nun, ere bloga eta sare sozialetan, hor nabil, matematika divulgatzen edo, behintzat saiatzen, alor hori asko gustatzen zaidalako. Zer gehiago? Nik esaten dut beti patua edo destinoaren ere alde ondala, esan dizuet txikitatik matematika irakasle izatea oso gustuko nuela, irakasgai guztien artetik matematika zala gehien gustatzen zitzaidana, eta oain zer hobeto, nire lanean, naizela irakasle izango dian hoiei matematika erakusten. Nik irutzai suerte handia daukadala, nik maite dut lere lana, disfrutatu egiten denik klaseak ematen, eta, esan behar dizuet baita ere, lehen matematika gustatzen zitzaidan hortan, baina ez bereziki, urte guzti hauetan, lanean nabilen urte guzti hauetan, ohartu naizela matematika ze garrantzitsua den gure egunerokotasunean, eta zenbat eta gehiago ulertu, orduan eta gehiago gustatzen zaidala. Eta iritsi naizela, gaur egun matematikaz maite minduta nago, eta horretan saiatzen naiz nire ikasleekin. Ez daukatu. Unibertsitatean klaseak emateaz gain ikerketa ere egiten dugu, eta nire azken urteetako ikerketa gaia hezkuntza metodologia berritzaileak aztertzea da, eta hor ikusi dut jolasen bidez irakastea oso motibagarria dela ikasleentzat, eta matematikan erakutsi behar dugunentzat erraminta ezin hobea dela. Hori, praktikan jartzen saiatzen naiz nire ikasleekin, adibidez Pringles patatekin zirkunferentziak lantzen ibiltzen gea, escape roomak antolatzen ditut ikasleekin eduki batzuen lanketa berezi bat egiteko, eta ikusten da, jolasen bidezko lanketa horrekin, ikasleak motibatu, interesa piztu eta edukiak gehiago eta hobeto ulertzera bultzatzen dituztela. Azken mesutxo bat bihali nahiko nizueke, lehen maitenak edo uste eta aipatu dula baita ere, ez tezuela zertan Marie Curie edo Einstein txikiak izan behar zientzialariak izatea iristeko, gradu zientifikoren bat egin dezakezuela 4 urtetan edo 7 urtetan ni bezala eta ez dela ezer pasatzen, baina garrantzitsua dela, bokazioren bat baldin badakazue bihozkada horri eutxi eta bide horri eustea, bokaziorik ez baldin badakazue ere aurretik esan duen bezala ez diola esola, ikasi zerbait, lagungarria izango zaizuela hori gerorako, eta horrek bide berriak irikiko dizkizuetela, eta seguru nagola, esfortzu, ahalegina eta sortea baldin badakazue, ni bezala gustoko lanbide batera iritsiko zeatela. Mila esker.